Entzun duzu ino sugoiek behizeri errapetik ez nie hartzen dut zela? Errapetik daia, personai bai. Gura mari entzuta degozat, beti umie, andra bat horien gote izan da, umie mutxik da umien beti negarrez, de titirik ez berak, de bere titirik ez. Ze pasatzen nire bat, titirik ez da, ondot eta ondot da, ez teko titirik eta, umien beti negarrez. Egun batean nire zebiria ze pasatzen, zen nire zebien urune bota, bidien hoger arte, da zugoien bidie, da zugoiek edatetzon, Andri titize, besti igerri behitzen. Igerri bez, ez da? Hain suabe edaten ideu, titize zugoiek, inkreibrekue. Hori bai amari entzuta dikotat, da nor da dana esante ban. Bai, ez da? Bai. Hor urune bota ebiela eta... Bai, nire ben zu bidie eta titize dan. Baina suabe edaten ideu. Hori da.